PCR-rekin detektatutako 83 alta eta 16 koronavirus kutsatu berri zenbatu dira Nafarroan, 4 lagun hil eta beste 4 ospitaleratu dituzte azken ordutan. Iruñak 15.000 maskara banatuko ditu garraio publikoaren erabiltzaileen artean. Hitzordua finkatzea eta edukiera zaintzea lan osasunak koronavirusaren aurrean Nafarroko 500 ilapaindegi baino gehiagori emandako jarraibidetariko 2. ELA sindikatuak salatzen du merkataritza kate handietako langile gehienek oraindik ez dutela langabeziatik kobratu, ertean hilabete eta erdi eman ondoren. 2019ko errenta kanpaina asteazken honetan hasi eta uztailaren 20 arte luzatuko da. Iruñako airearen kutsadurak 44% egin du bera ekologistak martxan taldearen arabera. Naparraren desagerpenetik 40 urte bete behar direnean Iñaki Alforja eta Iban Toledo zinemagileak auziari buruzko dokumental bat grabatzen ari dira. Proiektu aurrera ateralizateko finantzaketa kolektiboko kanpaina bat jarri dute abian Berkamiren bitartez. Dena amaitu ondoren zure zain egongo gara Nafarroko nekazal turismo sektorea berpizteko kanpaina abiatu du. Azken 24 ordutan Nafarroan bertze 4 hildako zenbatu dituzte guztira 466 dira koronavirusagatik Nafarroan erregistratu dituzten hildakoak. Epidemia hasi zenetik 6.457 dira osasunbideak baieztatu dituen positiboak, horietatik 4.918 PCR frogen bitartez eta 1.529 antigorputzen testaren bitartez. Positibo aktiboei dagokionez, hau da kutsatuak, sendatuak eta hildakoak, 3.487 dira orain ofizialki zenbatutakoak, aurreko egunean baino 67 gutxiago. Eritasuna gainditu dutenei dagokionez, 2.484 hartu dute alta epidemiologikoa, horietatik 83 azkeneko ordutan. Atzo eta gaur udaltzaingoak 15.000 babes maskara banatuko ditu guztira hiriko zenbait tokitan. Oraingo honetan maskarak garraio publikoaren erabiltzaileen artean banatuko dituzte bai autobusetan bai taxietan erabiltzeko. Babes material hori nahita nahiez erabili behar baita gune horietan arauen azken eguneratzetan jasota dagoen bezala. 30 lagun inguru arituko dira maskara banatzen, Iruñako udaleko udaltzainen eta funtzionamendu laguntzaileen artean. Aurreikusita dagoenaren arabera, 10.000 maskara inguru banatuko dituzte atzo eta gaur, goizez eta arratsaldez ala autobus publikoen nola taxien geralekuetan. Gainerakoak, material hori gobernuaren ordezkaritzak eman zuen, Osasun Ministerioaren izenean. Naiz eta koronavirusaren pandemiagatik alarma egoera dekretatu zenetik garraio publikoaren erabiltzaileen kopurua asko jaitsi eta zenbait kasutan ordutegi eta zerbitzu ere berregituratu dituzten, egia da 10 lagun erabili behar izaten dutela oraindik ere garraio bide hori. Babes materiala autobus linea guztietan banatzea da helburua, baina lehentasuna emanen zaie bidaiari kopuru handiena dutenei eta puntako orduetan banatzeari ahalik eta jende gehienarengana iristeko xedez. Honako hau babes maskarak masiboki banatzen diren bigarren aldia da. Lehena apirilaren erdialdean egin zuten, kasu hartan udal merkatuetan eta osasun zentroetan bereziki. Orduan, 10 udaltzainek eta 30 udal langilek 10.000 maskara inguru banatu zituzten. Orduan bezala, orain ere maskarak banatuko dituzten langileak eskularruez, maskaraz edo pantalla gardenaz babestuta joanen dira. Lan osasuneko zerbitzuak ilapaindegi eta estetika zentroen elkarten artean lan arriskuen prebentziorako gomendioak ezagutarazi ditu. Hala nola pertsonen artean distantzia mantentzea, garbiketa eta desinfekzioa arretaz egitea eta langilek maskara erabiltzea. Helburua da komunitatean jarduera hori gauzatzen duten 540 negozioi jabeek zein langilek eta bezerek bete beharreko neurrien berri ematea. Martxoren 14tik alarma egoera ezarri zenetik eta beste funtseskoak ez diren merkataritza jarduerak itxi zirenetik 100 langile erte egoerara pasa ziren, langabeziatik prestazioa jasotzeko unera.
Ela sindikatuak salatzen du hilabete eta erdiren ondotik merkataritza kate handietako langile gehienek ez dute oraindik langabezia saria jaso. Deigarria da kasu guztietan ERTE lehen unetik eta estatu mailan aplikatu zuten enpresak direla. Era berean, deigarria da enpresa hoietako beste lurralde batzuetako lankidek prestazioa kobratu izana. Kontuan izan behar da azken nomina osoa otsailekoa izan zela eta martxoan soldataren erdia kobratu zutela. Diru sarrerari gabeko hilabete eta erdi, gastu guztiei aurre egin behar zaienean egoera dramatikoak izan daitezke, eta are gehiago sektore prekariotan hala nola merkataritzen soldata txikiak eta lanaldi partzialak baitaude. Enpresa askok uko egin zioten bere garaian ERTEn eragina beren plantiletan negoziatzeri. Elak horretarako errekerimenduak egin bazituen ere, langabezia prestazioaren konturako aurrerakinak ordaintzea zen egoera hori saihestu zuten gaietako bat. Elak halaber inplikatutako erakundei eskatzen die langabezia prestazioaren ordainketa berehala arintzeko behar diren neurriak har ditzatela, zerbitzua behar bezala indartuz. Sistemak ERTEn volumenagatik duen kolapsoatik ez da ahaztu behar egoera hoien atzean berehalako konponbidea behar dituzten pertsona jakin batzuk daudela. Nafarroko Foru Ogasunak 2019ko errenta kanpaina jarriko du martxan asteazken honetan maiatzaren 6an eta uztailaren 20 arte. Aurtengo kanpainaren berrikuntza nagusia bide telematiko eta telefono bidezko arreta personalizatuaren alde egin den apustua da, koronavirusko pandemiak sortutako egoeraren ondorioz. Zergadunen eta ogasuneko langileen osasuna zaintzeko helburuarekin, kanpaina bi formatutan diseinatu da, online errenta eta errenta gidatua. Online errentaren sistemaren bidez, zergadunak bere aitorpena internet bidez egin ahal izango du. webikoitza errenta.nafarroa.eus web orrialdean eta behar izanez gero, telefono bidezko aholkularitza jaso ahal izango du 944-106-106 zenbakira deituta. Bestalde, errenta gidatuaren sistemarekin zergadunak bere aitorpena egiteko baimena emango dio ogasunari. Aurretik hitzordia eskatuz 944-505-505 edo 944-505-506 telefonotara deituta. Errenta aitorpenarekin loturiko izapideak egiteko beharrezkoa izango da ziurtagiri digitalaren edo nortasun agiri nazionala gehi-pinaren bidez autentifikatzea. Aurten berrikuntza gisa, nortasun agiri nazionala gehi-pina eskuratu ahal izango da ogasunaren web orrialdean, webikoitza hacienda.navarra.esen jaioteguna gehi Nafarroko identifikazio personaleko kodea jarrita. Ogasunak aitorpenaren 200.561 proposamen egin ditu eta web orrialdean konsultatu ahal izango dira, webikoitza errenta.nafarroa.eusen. Proposamen hoien 68% zergadunaren aldekoak dira eta guztira 73,7 milioi euro batzen dute. Itzultzeko eskubidea duten zergadunek maiatzaren 11tik aurrera hasiko dira jasotzen. Ogasunari ordaindu behar dioten zergadune berriz aukera dute zenbatekoa zatikatzeko. Lehen epea uztailaren 20 bitartekoa da eta bigarrena azaroaren 20 bitartekoa. Gainera aurreko urtetan bezala aitorpenak egin ahal izango dira kanpainara atxikitako erakunde kolaboratzaileen bitartez. Nafarroko Foru Ogasuna finantza erakunde kolaboratzaileenkin koordinatuta lanean ari da egungo alarma egoerak uzten dituen balizko bide guztiak aurkitzeko. Ekonomia eta Ogasuneko kontseilaria den Elma Sainzek prentsaurrekoan azaldu ditu kanpainari buruzko xehetasunak. Kanpaina koronavirusaren pandemiak eragindako egoera bereziek markatu dute. Horrela herritarrak aitorpena internet bidez egitera animatu nahi ditu. Aurten errenta etxetik kanpainaren eslogana sakonduz. Ekologistak martxan taldearen txostenaren arabera, alarma egoeran erregistratutako nitrogeno dioxido mailak azken hamarkadan martxoan eta apirilean erregistratutako baxuenak apalenak dira, aztertutako hiri guztietan. Kutsadura maila 40% jaitsi da Iruñan, batez beste, hiriko 3 neurketa estazioen artean eta nitrogeno dioxidoa 40%ra jaitsi da, Gurutze plazako trafiko estazioan, kutsatzaile horren maila altuena erregistratzen den tokian hain zuzen ere.
Ekologistak martxan taldearen txosten bateko datuak dira. Taldeak azaldu duenez, Espainiako estatuko hainbat hiritan airearen kalitatearen hobekuntza nolakoa izan den aztertu dute eta ondorioztatu dutenez, airearen kalitatearen hobekuntza orokorra izaten ari da, bai hirietako erdigunetan, bai hiri inguruetan ere. Era berean ez dute alde nabarmenik ikusten alarma egoeraren luzapenen artean, hoietan intentsitate desberdineko murrizketak aplikatu baitira, hala ere, kutsaduraren beherakada zertxobait handiagoa izan da apirilean, 60%, martxoko bigarren 15 baino 150%. Alarma egoeran erregistratutako nitrogeno dioxido mailak azken hamarkadako martxo eta apiriletan erregistratutako baxuenak dira. Aztertutako hiri guztietan, gainera, legezko muga balioaren eta osasunaren mundu erakundearen urteko gidaren oso azpitik mantentzen dira. Trafiko estazioetan muga hori maiz gainditzen denean bereziki martxoan. Jose Miguel Etxeberria Naparra Komando Autonomo Antikapitalistetako kidea zen eta 1980ko ekainaren 11an desagerrarazi zuten. Batallon Basko Espainol talde parapolizialak hartu zuen bere gain Naparraren desagerpena. Bere kotxea ziburun agertu zen jendarmeritik hurbil. Naparraren aita jendarmen deira joan zenara eta kotxearekin zer egin nahi zuen galdetu ziotenean hark minduta eta nahastuta bolantea desmuntatu eta etxera eraman zuen. Bolante hori gertatutakoaren memoriaren sinbolo bilakatu da. 40 urte pasa dira jada ordutik eta Iñaki Alforja eta Iban Toledo zinemagilek auziari buruzko dokumental bat sortzea erabaki dute. Lan horretarako Eneko Etxeberria Naparraren anaia atzera begira jarri da. Izan ere, bera zein bere gurasoak bizitza osoa pasa dute galdutako anaiaren eta semearen bila. Nazio Batuen erakundera ere jo dute eta Nazio Batu erakundeak gizateriaren aurkako delitutza jo du auzia, beraz ez du preskribatu. Dokumentalean Eneko historia ulertzeko funtsezko gakoak emango dituzten hainbat personarekin izango da. Iban Toledok eta Iñaki Alforjak sustatu dute egitasmoa, esperientzia duten errealizadoreak dira, dokumentalak, publizitatea, bideoklipak, erreportajak eta bestelakoak sortu dituzte. Produkzio arduraduna Lucia Ezkerda, Milango Eskola Zibika di Zineman zinema ikasi ondoren Iruñera itzuli da eta fikzion zein dokumentalean egiten du lan. Proiektua Facebooken jarraitu daiteke eta informazio gehiago eskuratu daiteke www.historiadeunvolante.com webgunean. Dena amaitu ondoren zure zain egongo gara izenburupean turismo sektorea berpizteko kanpaina abiatu du Nafarroko Nekazal Turismo Elkarteak. Azken asteetan, gizarte hankaz gora utzi duen egoera hau pairatzen ari gara sektore ezberdinei eragiten diona mundu guztian zehar. Osasun krisi honetako sektore kaltetuenetako bada turismoa. Barneko produktu gordina nazionalaren 14,6% suposatzen duena eta 2,8 milioi lanpostu sortzen dituena. Nafarroan turismoan lan egiten duten 19.000 persona izanik, 2019ko hostelturreko datuak dira. Gure komunitatean pisu handia duen sektorea da hau eta horren ondorioz ostalaritza eta denda txiki eta ertainak kaltetuak daude bere lana turismori bideratua dagoelako. Nafarroko Nekazal Turismo Federazioak adar ezberdinetako elkartea biltzen ditu nekazal ostatuak, natura jarduerak, hipikak, taberna, jatetxeak, bodegak eta abarretaz osatutako elkarteak. Kalitatezko turismo eskaintza bateratua sortzeko batu direnak eta Nafarroaren nazio mailan eta nazioartean erakargarri egiteko helburuarekin. Defendatzen dituzten baloren artean jasangarritasuna, tokiko kulturarekiko errespetua eta kalitatezko turismo ez masifikatua daude. Sektorearen krisi egoera honen aintzinean balore hauek garrantzi handiagoa hartzen dute, alarma egoera bitartean hartutako neurria direla eta. Gainera, uste da, aproposak direla krisi honetatik atera alizateko. Horren ondorioz, komunikazio kanpaina hau martxan jarri du natura, segurtasuna eta ez masifikazioa azpimarratzen duena eta gertuko turismoa sustatu nahi duena.
Helburua da enpatia eta ilusioa sortzea normalizatzearen itzulera geroz eta gertuago dagoen bitartean, kalitatezko turismoa sustatuz non hainbeste enpresa eta autonomo sartuta dauden. Nafarroko nekazal turismoak duen erronkarentzat planteatu den estrategia epe motz, ertain eta luzera diseinatu da. Horren barruan, turismo nazionalean Nafarroaren potentziala azpimarratzea eta bere erakargarritasuna handitzea bilatzen duen spot bat sortu dute Nafarroko nekazal turismoaren balorekin.